Arrasatetik Aretxabaletara balin bagatoz, herria ziratik, onaino, udaletxe ingurueraino datorren kalia da, Otalora kalia. Eta gaurko honetan, horren inguruan egingo dugu berba esan behar da baina, betidanik ez dagoela auki izen hau. Aitor Antxia, arratsaldeon. Esan dugu, Otalora kalia, oin, hementxe atzian daukagun hau. Oin dela ez hainbeste baina, honek beste izen bat eukan, ez da? Noiztik, ze izen eukan, noiz aldatu zen? Kaliek danak eukien izen, beti toponimo bat, eta hau kalia esan kalia. Eta esan, kale barrena, baina izen ofiziala esan, kalle de esango dut, kalle de San Miguel de Bedarreta. Arutza hori dago, kanposan dorutz, da nelixi eguen, denbora batean. Eta horretik gero, hori 19. mendeak aberan, hasi iran, 20. mendeak hasi iran, Juan Luis Arana Norbaiza alkateza da, izen guztiek aldatzen dira. Bai hau, bai ardiku eta bai gorengo. Eta ez bakarrik Atxabatan, Deskoiatzen eta Arrasaten eta Gipuzkoa zuen eta bai. Aldatzen dira. Eta honei jartitxau izena, Otalora kalia, berez Miguel Ruiz de Otaloran omenez, ezta? Hasieraten gaina beti binean Miguel Otalora, gero kendu zen Miguel hori ja Otalora da. Eta nor zan bera? Nor zan Miguel Otalora? Miguel Ruiz de Otalora, 16. mendien bizi zen. Bera jatorriz Otala jauregiko leinetik dator, ez? Eta baina jaixo, Arrasaten jaixoten da. Eta lotura zuzena dalko goikuekin, eta hori izan, persona... Erregian gertukoa, ez da? Kargo importantik bai, baina gero titulupe lizentzia duna zen, baina lege gizona zen. Baina egon zen baita Nafarroako birrei moruen, gobernadore antzeko bat. Egon zen Indietako konseiluan, eta Erret konseiluan, bai, goi mailako titulu garzeko bai. Gainera, esan behar da hori Arrasaten jaixotakoa dela, eta Arrasateko beste pertsona ezagun baten aikabe izan zela, ez da? Amandre Inezen. Amandre Santa Inez. Amandre Santa Inezen aike izan zen bai. Han dago, parrokia izan dago zuen. Han bertan dauena, hori da, han lurperatuta dauena. Arrasaten be, badau, Otalora lizentzia duna kalia, pertsona berdinara. Goieran egoitza bertan dau, bestiak beste. Baina esan dugu, Aretxabaletakin lotura zuzena eukala, Miguel Ruiz de Otalara, hauza horatzen dauen Otalora dorretxiakin hain zuzen be, handik datorrelako. Eta Aitor, arutza ingo dauz, zeure lagun batek hortxe gainera haren historia batu dago, ez da, liburu baten. Bagoazen arutzen. Bai. Iñaki Urreta, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo, zeu zen moduz? Ondo. Aitorrek esan doz, zeu asko dakitzula Otalora etxian edo leinuan inguruan. Horren adibide, Iñaki, eskuetan dakotzun kuaderno hau, laizter liburu izango dana, ez da? Bai, ez daki noiz, baina badora jau liburu hilabete prestatzen, eta zeo eta berrek gabonetarako, ez dakit. Zaten donek hori esperantza hori dago. Gabonetarako? Gabonetarako edo lehenautxo, ez dakit. Hortxe beraz, Otaloratarrak bertan aztertzen dituzu. Gure gaurko aitzakisa Miguel Otalora da, esan dugu, Arrasatekoa, baina oinarrixa edo sustraixak hementxe dakonak, hementxe Otalora dorretxean, ez da? Bai, beraitxa hemen jaiozalako. Hemen jaiotako da. Otaloratarra baina, noiztik dia leinu garrantzitsu bat, familia garrantzitsu bat? Benetako garrantzitsa honek hartuko dute 15. mendearen erdikaldean. Hemengo Miguel Ruizen aitza jona eskondu zen Galartzako Katalinarekin, eta orduan Galartzatxia hemen leinu importantia zela bere historia sakona zuen eta ematea hotza Otaloratarrei alako puntu importante bat, ez? Horrekin batea, estodaztu bihar honek Galartza zela, Galartza biharren abizena Aiala zen. Eta orduan, hori ikusten da gero hemen ikusteko da, hemen armarri handian, beraiek ekarriko dute Aiala eta Galartzako armak, blazoiak, hemen jartzeko, erakusteko zelako sustarra zituzten. Bai, Aialatarra, errege katolikoen ondoen Azitxako familia zen, eta Galartza hemen Mailaran zituen bere historia, leinu importantia zen.
Galartza esan duzu hemen Bailarako leinu garrantzitsua zala, izan be, hemen lehintz inguru honetan, Atxabalta Eskoriatza lehintz gatzaga inguru honetan, lauzian, hasi da baten familia garrantzitsuak, eta Otaloratarrak ez zuzen euren artean. Zauden Arkarazo, Altzarte, Bolibarkua, Uribe eta Galartza. Otaloratarrak zia azaltzen. Azaldako dia, Amasegarren mendean, zaten guk be baginen eta baita ere hor dokumentu batzuetan, lekuko batzuek esate dute bai betidanik izan ziela, baina hori ez dau, hori zaurante esan horrela. Zikertatzen da, Amasegarren mendearen erdikaldian Otaloratarrak dia oso plantea dira, baina ez Bailaran bezik eta erregenen monarkian sartutako zen, lobi bat nahiko importantia osatzen zauen, eta hemendik atarratako Mondragotarren adibidez, Martin Ruizen aitea bebil izan erregenen etxean zerbitzari, eta danak izango zia zerbitzaria, hau da, izango zia noblezia bat, baina nobezan erregeren onduan bide, nobleza etogo izan ez den erreteraz, bai. Honek, izakoaten historia bat, olako balentriak indako personak eta olako izakoaten. Egizena da, nori arrima hori egizena, ez da? Bai, honek hasi ziren, hemengo hau egin zaguna, Martin Ruiz eta Galartzako ekin izan duzuna, eta berez semiak, danak, abariak eta kenduta, eta neskak monjak esatu zitunak, eta eskondu eta danak egon ziren Hispaniar monarkiaren errei katolikoen zerbitzari izan ziren. Eta katolikoa, Carlos Emperadorea eta Felipe Garnarekin tortik aurrera. Danak, beraunez benaldi juntzien zerbitzariak egoizten hemen. Izan fabrika bat, zerbitzari fabrika bat. Zerbitzari fabrika bat. Ikusten dugu, dorretxe elegantia dela, beti izan da, hola, hasieratik izan da hain... Ez dakit nolako bat zen. Lehen, hau ikusten duguna da, 17. mendean bukatutako etxe bat, hau 17. mendean bukaeran egin zan gutxi bera, eta barruen gaketan da, horko hartzakna bat, horko dorre bat, ate gotiko bat duguna. Ikusten duguna da, Martin Ruiz de Zuazu, Otalola Zuazu, Madrilen zeuela, izanatu zen, egin zala bere oinetxia, eta horre zan hona, eta gero obrak egin zituen. Gotik horrela beste obra batzuk izan ziren, eta ikusten duguna da, gero baserri izan zen, baserri oso ondatuta, eta azkenien, ondala 50 urte edo, Kajolala gerozi eta ikusten duguna zelan geratu zen. Volumena zen 17. mendekoa, ikusten duguna. Eta gero baita ere, ditxu elementu batzuk, armarriak, horko erdian dagoena, armarri barrokoa. Hori da, hau da, Otaloratarren armarri xau. 17. mendean hasirakoa, eta gero hemen bestaldien armarri asko zarraua, 17. mendekoa, 17. hasirakoa, Juan de Otalora izuna. Juan de Otalora zen Sancho López de Otaloraren semilla, eta Sancho López izan zen hemen politikari importantzia hemen jaioetakoa. Izango zen Inkisizio konsiliakoa, Errekonsiliakoa, Hazienda konsiliakoa, eta bere semilla, bere anaia Juan izan zen erregiaren zerbitzari importantzia. Egon zen umetatek Fernando Katolikoaren etxean zerbitzen. Eta bere semiaren etxean ere, Juan hori oso gaztel izan, gero zen Fernandorekin, hasi zen oso bebetik, baina gerragizuna izatea heldu zen, eta horregatik bere ondazuren artien eskuratu egin zuen erregaren gandi, espata bat, eta armak eta hemen zituen. Ordan hori, bi armarri bat familien eta bestia, erregiekin eukan harreman horren adierazgarri, ez da? Fernando Katolikoen erregearen armarria. Fernando Katoliko erregearen armarria. Napoli erresuma konkistatu ondorengoa. Eta esan dako moduan, horregi danak, laizter irakurralko ditugu liburu formatuan, ez da, Iñaki? Bai, asto gazateak hau, hemen garrantzia hondiko ezak, honek egin zuten, izena hori bere leinua, gorantzako bidea hartu, gorantzako bidea soziala eta guzti hori, eta hori ornitzeko horrekin, torretxe bat, kasa etorri da, piedra zarotzien, arrisko etxe bat, kapera, anilobia, alako elementu batzuk, armarriak, erakusteko... Posizioa nolabait adorna hori bidea kalitatea, bai, importantzia zena, kalitatea. Iñaki Urreta, eskerrik asko, geurekin egoiterren gaur eta kontoni danak kontatzearen. Eskerrik zuik. Beste bat arte. Bale ba.